Maritxu nora zoaz, eder garantori, iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago, ardotxo txuria, biok edango dugu nahi degun guztia. Haupa, maiatzeko esaera zarra dagoenean bonbon eta ez dagoenean egonda, eta honekin lotutako bertso aurrengoa. Zerbait eskutan degun aldiro, haupak bibako jukatu, kontrolik gabe xautzen hasi, ta hartzerako bukatu. Eta orduan larritasunak, kolpez harrapatzen gaitu, gertatzen zaizun hurrengorako, honako hau gogoratu. Ez dagoenean pazientzi zartu, dagoenean dosifikatu. Ta maiatzen bertsolaritzakin lotutako azalpena puntutan ibiltzea zer dan izango da. Puntutan edo puntuka ibiltzea bertxotan iteko modu bada, lagunarten asko erabiltzen dana, eta aurretik azaldu zitzaizuen zertzan puntu bat, bertsoa osatzen duen esaldi errimatu bat edo, esaldi honen bukaran beti oina edo errima jungo da, eta puntutan ibiltzea da, bertso bat puntuz puntu osatzen jutea bi edo pertsona gehiagon arten. Adibide bat jartzearen, 8ko haundi bat adibidez, 4 puntuz osauta dago, eta 8ko haundi hau puntutan osatzen juteko, puntuka iteko, lehenengo pertsona hasiko litzeke lehenengo puntua abesten, bigarrenak jarraituko luke bigarrenakin, hirugarrenak hurrengo puntua kantauko luke, eta gero adibidez, laugarren pertsona batek bertsoa bukauko luke azken puntua abestuta. Eta hauxe da dana, hurrengo hilabeten gehiago eta hobeto. Aio! Maritxu nora zoaz, eder garantori, iturrira Bartolo nahi